atzo Iruñean ikusentzunezkoak eta dantza uztartzen dituen zinetika jaialdiaren 3. edizioa hasi egin zen. Gaur ere ikusgai izango dugu Nafari hiriburuan, igandera arte izan ere, baina gero Donostira eta ondoren Bilbora pasako da. Gehiago ezagutuko dugu oraintxe bertan Laida Aldaz bere zuzendariaren eskutik. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, nekatuta, baino pozik. Bai, lan asko delako, ez? Bai. Bueno, 3. edizioa esan dugu, baina ezagutzen ez dutenentzat azaldu iguzu zertan datzan. Bueno, zinetika da dantza eta zinema edo mugimendua eta teknologiaren arteko harremana sakontzen duen jaialdia, ez? Eta bueno, arte forma desberdinetan sakontzen duena. Orduan, bueno, aurten ditugun labur metraietaz apartez, ditugu ere performance batzuk eta instalazio performatiko batzuk non harremana sakontzen den eta ikertzen den. Adibidez, atzo instalazio horietako bat paratu zen Iruñan, ez? Bai, atzo izan zen Patxi Araujoren instalazioaren hasiera eta bueno, ikus dezakete igande arte Zitadelako labe aretoan. Eta ze, bueno, sorpresa ara gerturatu beharko gara edo gutxi gora bera ze nolakoa? Hobe da ara joatea ze nahiko xelebrea da eta ezin da oso ongi azaldu, bai. Baina bere izena da partikulen zirkoa, orduan bueno. Itxura ona? Bai, polita da, oso polita. Eta nola sortu zen jaialdi hau? Duela 18 urte ni kanpoan bizi naizela eta orduan bueltatzeko asmoarekin hasi nintzen proiektu desberdinak martxan jartzen Euskal Herrian. Neuzkan gogoak bueltatzeko, baino zerbait eskainiz, ez? Eta, bueno, hasiera batean ekarri nituen kanpoko irakasle batzuk dantza irakastera, eta gero pentsatu nuen dantza hemen Euskal Herrian, dantza garaikidea Euskal Herrian etzela asko bultzatzen, eta pentsatu nuen zinetika bezalako jaialdi batek lagunduko zuela ere dantza gehiago, dantza garaikidea edo dantza mota desberdinak ikusleari ekartzen, ez? Eta orduan horrela sortu zen. Izan ere nazioarteko jaialdia da. Bai. Urtero deialdi bat dago lan desberdinak jasotzeko, labur metraiak deialdi honen bidez bidaltzen dira, eta deialdia nazioarteko deialdia da. Aurten jaso ditugu 1200 labur metrai, eta oso pozik gaudez, artista askok bidali dituzte beraien lanak eta interesatu dira jaialdi hontaz, oso pozik gaude. Orduan erantzun positibo bat jasotzen ari da. Bai, 3 edizio hauetan asko handitu da jaialdia. Alde batetik 1200 pieza jaso ditugu joan zen urteko 130-en Bai, aldea dago. Ezak ikusteko, bai. Eta gero aurten ere, adibidez, 3. hiriburu bat gehitu da gure jaialdira, ez? Lehen egiten zen Iruñan eta Donostian, eta aurten ere Bilbon. Eta orduan zen nolako bilakara izan du hasieratik orain arte? Txiki hasi ginen, ez? Bakarrik Kondestable Jauregian hasi ginen, gero Gipuzkoako dantza etxeak, dantzagunea, interesatu zen gure jaialdian, eta eskaini zigun aukera Gipuzkoan egiten. Hasi ginen Gipuzkoan egiten, eta aurten Bilbora ere, ez? Eta gero horretaz aparte, gero ez da artista gehiago datoz, ikusle gehiago ere, eta ikusten da, naiz eta oso espezifikoa izan guk egiten duguna edo aurkezten duguna, ikusmira sortzen ari dela gai honen inguruan.
Eta leku ezberdinetan egiteak, ekarpen ezberdinak egiten ditu horrek, ze ezberdintasunak aldaude leku batetik bestera? Bai, ikusleak desberdinak dira, Nafarroan, Gipuzkoan edo Bizkaian, bai. Batez ere, Iruña, Donostia eta Bilbon, ez? Ze hiriburu desberdinak dira eta kulturarekiko duten harremana desberdina da, orduan, bai, ikusten da desberdintasuna, bai. Eta zein nolako programa dago aurten? Aurten goizetan ditugu masterclass batzuk, Patxi Araujo eta Gabriel Bilotarekin. Gero arratsaldeetan proiekzioak daude, laburmetrai 1200 lan horietatik sailkatu ditugun lanak, eta gero baita ere performance bat Carmen Larraz, Usuon Montero eta Hilario Rodeiroren aldetik, non argazkia proiektatzen den, dantza dago, musika eta dena zuzenean, eta gero Patxi Araujoren instalazio performatikoa hau. Eta gaur adibidez proiekzioak eskainiko dira, ez? Bai, gaur arratsaldean 8:00 aurrera Kondestable Jauregian proiekzioak daude. Baina 6:30 aurrera ere Patxi Araujoren instalazio performatikoa ikus daiteke Iruñeko Zitadelan. Eta, bueno, esan beharra dago doainik dela, eta bakarrik La Fundición Bilbon egiten diren performantzak 6 euro kostatzen dute, eta Tabakalerako zineman egiten diren proiekzioak 3 eta erdi, baina beste guztia doainik da. Eta parte hartzaileen artean, bueno, artista asko daude, baina ba dago ez ezagunak, ze nolako profilak edo oso ezberdinak dira, ez dakit? Pelikuletako zuzendariena, esan nahi duzu? Bueno, jaialdian parte hartzen duten guztiei buruz ari naiz. Bueno, bai, aipatu ditudan artista hauek nahiko ezagunak dira hemen, gero kanpotarrak badaude, baina, bueno, pentsatzazu ere egiten dugun lan hau nahiko espezifikoa dela, eta orduan, zuzendaria hauek ezagunak izan daitezkela askotan, baina batez ere gure arloan, ez? Gero ez dira Almodóvar eta hoien ezagunak, ez? Baina, bai, gure arloan ezagunak izaten dira. Adibidez, aurten Janez Etarria ekartzen ditugu, eta, bueno, horiek ere beraien lana oso polita eta garrantzitsua izaten da, ez? Eta baldago errepikatzen duen norbait? Ikusle bezala edo artista bezala? Artista bezala. Bai, adibidez joan zan urtean Oihana Varelaren lana erakutsi genuen, ze, bueno, Oihana Varela da gipuzkoar artista bat, artista gipuzkoar bat, eta berak aurkeztu zuen joan zan urtean bere lan bat, eta aurten ere beste lan bat aurkezten du. Eta, bueno, ikusten dugu bere jarraipena arlo honetan nola dijoan bere lana lantzen, ez? Hasieran galdetu dizudanean hori atzo hasi egin zela eta zer moduz eta esan duzu nekatuta lan asko dagoelako atzetik. Nolakoa da guzti hau antolatzea? Bueno, ni duela, ez dakit, jaialdiak irauten, hor da 3. edizioa, 3 urtez ez gelditu. Ze, bueno, nik ere beste gauza batzuk egiten dut artistan bezala edo, baina jaialdi hontan beti egon behar naiz, bueno, gauzak egiten, ez? Azkenean, deialdia ateratzen baldin bada martxoan, urtarrilatik hasita hasi behar gara prestatzen, eta zein izango da urtengo irudia, jaialdiarena, eta web horria prestatzen, ze azkenean deialdiaren inskripzioak edo izen emateak web horriaren bitartez jasotzen ditugu, baina, klaro, orain jaialdiak irauten du azaroaren 21 arte. Baina azaroaren bukaera arte dugu denbora
diru laguntza bat eskatzeko datorren urterako. Orduan, jaialdia bukatu eta gero sartu behar naiz beste diru laguntza bat eskatzen, eta oraindik ez du guztiz bukatu. Orduan, gauza pila daude egiteko beti. Eta urtarrila hor dago gainera berriro Bai, ere. bai, berriro. Orduan, ez gara gelditzen. Baina denbora ateratzen duzu prestatzeko eta disfrutatzeko ere. Bai, bai, bai. Azkenean nik egiten dut hau gustatzen zaidalako ere, eta eskaini nahi diedalako Euskal Herriari eskaini nahi dizkiot beste aukera batzuk, ez? Arte edo kultura arloan beste aukera batzuk. Eta, bueno, azkenean niri ere gustatzen zait horrelako proiektuetan murgilduta egotea. Baina, bueno, lana asko dela ezin dut ukatu. Eta ezin dizut esan ez dela oso nekagarria ere, eta azkenean ere jaialdi independiente bat da, orduan, claro, nik urtero eskatu behar ditut laguntzak eta diru laguntzak urte horretako programazioa osatzeko. Orduan, hau ez da, behin ere bukatzen, ez? Baina hor ere ikusten da diru laguntzen onarpenekin eta gero ere publikoarekin, harrera positiboarekin, horrek ere motivazio bat da. Bai. Oso, esaten dizun bezala, oso pozik gaude, nola dijoan handitzen jaialdia eta jendearen erantzunaz ere, baina, bueno, lan asko dela ezin dut ukatu. Eta nola aurre ikusten duzu aurtengo edizioa? Berkatu? Ze espero duzu, nola aurre ikusten duzu? Bueno, hasi egin da dagoeneko, Zaila da esatea oraintxe bertan, ze bakarrik egun bat daramagu eta ez da asko oraindik, baina ikusten dut jendeak esaten duela kalitatea handitu dela eta ikusmira badago, orduan horrek ere zeo zer esan nahi du, baina lehenengo eguna bakarrik. Pasada orduan ikusiko dugu jaialdiaren bukaeran, ez, hobe. Bai, hori ere lanaren beste parte bat da, ebaluaketa egin behar da. Bai, eta bueno, etortzen den jendearen abarabera, etortzen den jendeak esaten duenaren arabera ere, etor daiteke jende pila, baina, bueno, gustatu zaizu ez, zaizue gustatu, ukitu dizue ikusi duzuena edo ez, bueno, guzti hori, ez? Gero lan egiten dugun beste organismoekin edo ikustea pixka bat zer moduz lan egin den, haiek ere pozik dauden edo ez, bueno, bai. Aurten Bilbo gehitu dela esan duzu, eta nola suertatu da hori? Esan dudanez, Sofia Alforjak, dantzaguneako erresponsableak edo, eskaini zigun Donostiara jaialdira eramatea, joan zen urtean, eta pentsatu nuen zergatik ez ere Bilbon egitea, ze azkenean Bilbo ere oso hiri edo internazional, nazioarteko hiria da, nahiko kulturala ere, ze baditu esposaketa asko, kontzertu pila, arte eszenikoetan ere nahiko... Arte garaikidea baita. Arte garaikidea, Guggenheima hor dago, gero, etortzen da jende asko ere bizitan, eta pentsatu genuen ere izan litekeela leku polit bat, horrelako jaialdi bat aurrera eramateko, ze gainera guk egiten duguna ere nahiko desberdina da, eta disiplina anitzeko jaialdia da, non disiplina desberdinak elkarlanean jartzen ditugun, eta pentsatu genuen izan litekeela ere ideia polita egitea nahi. Bai, polita, bai. Eta okurritzen zaizkizu oraindik, lan asko daukazu oraindik, baina dago zure buruan datorren ediziora begira, ez dakit, idei berriak edo hau egin daiteke etorkizunean edo nahiko duzu oraingoarekin?
baditut. Bai. Bai, pila. Bai, bai. Baina, bueno, esaten izun bezala batzuetarako edo gehienetarako dirua behar da, orduan ba. Bai, dena ikusi behar da. Bai. Ikusi behar dut aber nola jarri ditzakedan martxan, ze ez da erraza. Orduan, momentuz, gaurko emanaldia edo gaurko programa daukagu, ez? Birgogoratu dezagun hitzordua, arratsaldean? Arratsaldeko 8etan proiekzioak Kondestable Jauregian, eta 6:30etan Patxi Araujoren instalazio performatikoa Zitadelan Labearetoan. Eta, bueno, igandera arte, oraindik ere ikusgai egongo den. Bai, daiteke bai. Eta nun eskuratu dezakegu informazio gehiago? Ba, gure web orrian zinetikafestival.com, zinetikaz eta karekin. Bale, ba, ez dakit zerbait gehiago nabarmendu beharrekoa? Ez. Bueno, Nik uste dut nahiko ondo azaldu dugula zer den eta zer egiten dugun, ez? Ba, ederki. Orduan webgunean sartuko gara ere, zehazki ikusteko ikuskizun guztiak. Bale, mila esker eman diguzuen aukeragatik. Zuri etortzeagatik eta antolatutako jaialdi interesgarri honengatik. Mila esker. Hurrengora arte. Berdin. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.